Euskaraldiaren ideiak jatorrian dauka kezka bat. Eta kezka da, gure gizartean, gero eta pertsona gehiago daudela, euskara ikasi dutenak, baina batzutan zail egiten dela, euskaraz hitz egitea, kosta egiten da. Orduan, euskaraldiak daukan helburua da sortzea, baldintza egoki batzuk, euskararen erabilera aktibatzeko. Horrela sortu zen eta horretarako da. Jatorrian dauka kezka bat, eta da, ez dago argi gure artean euskararen erabilera igotzen ari dan, mantentzen ari dan, jaisten ari dan, eta badago kezka bat. Eta gainean kezka hori orokorra da. Albiste hona da, gero eta jende gehiagok dakiela euskaraz, eta duda da ikasitako hori erabiltzen den edo ez. Orduan, kezka hortik edo horretatik sortzen da euskaraldiaren ideia. Nik uste dut euskaraldiak asmatu duela motibo askorengatik. Batetik esango nuke asmatu duela benetan arazoaren gakoa bilatzen, ezta? Orain arteari ginelako, nire euskararen alde, ez? Txapatxo hori jartzen genuen edo gure aldekotasun hori erakusten genuen eta kitxo, ez? Oraingoan berriz iruditzen zait oso positiboa dela, haratago goazela. Txapatxoa jarriko dugu, baina txapatxo hori bada konpromiso baten seinale, ez? Eta konpromiso horren helburua gainera da erabilera eta jakintza biak parekatzea. Euskaraz badakigu, baina gero datuek diote ez dugula egiten. Orduan uste dut batetik oso diagnostiko ona egon dela, eta batez ere niretzat pozgarria da aspaldiko partez erakundeak eta euskalgintza elkarlanean dabiltzalako. Eta uste dut hori dela bidea. Bestela norbera bere bidetik hasten bagara ez dugula egingo, ez? Hortxe gabiltza bakoitza berean, baina oraingoan mintza ez fokoa jarri, eta oso argi identifikatu da fokoa zein den, eta egin ahal guztiak hortara bideratu, ez? Beraz nik uste dut arrakastatxoa izango dela. Ez da idoia berria, euskaraldiaren ariketa soziala egin izan da beste herri batzuetan, esaterako Lasarten edo Arabako beste herri batzuetan ere, eta ariketa sozial bat da, eta iruditu zitzaigun Euskal Herri osoan, euskaren erabilera sustatzeko eta jauzi kualitatibo bat egiteko, probatu egin behar genuela, herri horietan egindako ariketa sozial hori, eta hasi ginen lehenengo biltzen gizarte eragileekin eta herri horretan esperientzia aurrera eroan duten eragile eta udal arduradunekin, eta pentsatu genuen Euskal Herri osoan probatzea, ariketa sozial erraldoi hau egitea herriz herri, eta Euskal Herriko erakunde guztiak batu, eta gizarte eragileekin batera hasi ginen hau antolatzen, eta egia esan, erantzun ikaragarria izan da, eta Euskal Herri osoan 400 herritik gora aktibatuta ditugu, batzordeekin, eta ariketa eta esperientzia hau egiteko prest. Kanpainetan parte hartzea oso ondo dago, urteroko kanpaina dela uste dut. Behar bada urten oihartzun gehiago edo izan dezake. Baina nik uste dut, adabaki bat, partxe bat baina ez dela. Bai unibertsitatearen parte hartzea eta bai beste erakundeen parte hartzea. Kanpaina hau uste dut Eusko Jaurlaritzak antolatua dela. Baina uste dute adabaki bat baino ez dela, askozaz ekimen indartsuagoak eta egin behar direla. Gaur da azaroak 9, eta momentu honetan daude izena eman da Euskaraldian parte hartzeko 100.000 pertsona. Nik uste dut kopuru handia dela. Susmoa daukat euskara hizkuntzatik hurbilen dauden pertsonak direla ongien ezagutzen dutena gaia eta konprometituenak. Eta zenbat eta urrunago bizi euskaratik uste dut informazio gutxiago dagoela eta oztasun handiagoa. Baina, nik uste dut aurtengo ekitaldi honek balio baldin badu euskaraz dakigunuk euskara gehiago hitz egiteko, aurrerapauso handia izango dela. Nik uste dut balioko dula bozgorailuarena egiteko, alegia herriz herri, auzoz auzo, erakundez erakunde dagoen dinamika hori ikustaraztea. Lan didaktiko hori dagoeneko egin dugu, egun batzuk badiraia euskaraldiaren berri ematen ari garela, jende ezagunaren lekukotzak eta biltzen ari garela, eta orduan gure ikuslek eta gure entzulek aitzakiarik ez dute izango esateko euskaraldia zer den ez dakitela. Dagoeneko erakutsi diegulako. Eta bain bigarren urratxontan guk egingo ditugu animatu. Esan, oso ondo, orain ezagutzen duzu euskaraldia zer den, orain parte hartzera.
eta batez ere, gero horretorriko den gogo eta hori gizarteratzerako orduan, ze hori ere bada ona, ez? Izango dira 11 egun non guztiok euskaraz ariko garen, baina 11 egun horietan neurketa bat egingo da, bere egunean lasarten egin zen bezala. Handik ze ondorio atera ziren, horiek zabaltzea izango da gure ardura, eta gizarteratzea eta jendeari esatea. Ondo aritu gara, ze uste baino beto atera da, edo badugu hobetzeko, eta orduan datorren urtekoari begira, oraindik ere ea gehiago egiten dugu. Noski hobera egin dugu, ezagutzen datuak ikaragarriak dira, gure gazte gehienak euskalduna dira, baina egia da erabileran abiadura berdina ez dugula eroan, ez? Ariketa hau Euskaraldiarena izan daiteke, hizkuntza ohituretan eta eragiteko eta erabileran pausu benetan serioagoak emateko, eta aukera ematen du, norbanakoari ematen dio aukera autu bat egiteko, ezta? Euskalduna batez ere gazte eta heldu askok, ezta? Gaitasunaren aldetik ez daukagu inolako problemarik, eta bai behar dugula hori, ez? Autokontziente eta personal hori egiteko, taldean ere leku eroso bat izatea, eta alkarri animatzea pausu hori emateko benetan kapaz garelako euskaraz bizitzeko, eta ez dalako zogaitek dela gazteleraz egin beharrez, baina pausu hori emateko egia da gimnasia hori behar dela, egin behar da, magia bidez ez garaziko danak derrepentean euskaraz, eta ariketa hori da, denon artean, saia gaitezen gimnasia egiten eta pausu hori ematen hizkuntza ohitura aldaketa bat eman dadin. Ez dut uste hobera egin duenik, nik uste dute estankatuta dagoela, baina esango dizute zein den arrazoia. Funtsa da gu euskaldunok garela bigarren mailako hiritarrak. Hau da, bai frankismoak debekatu eta erreprimitu egin zuen. Bueno, 78ko konstituzioak jarri du bigarren mailan esaten du, 3. artikuluak esaten du, gaztelania ikasi jakin behar dela. Jakin behar dutela Espainiako guztiek. Eta gero, euskara eta beste hizkuntzak ofizialak izango direla euren esparruan estatutoen arabera. Bai frankismoak eta bai 78ko konstituzioak, era batera edo bestera baztertzen dute euskara guztiz. Guk ez daukagu eskubiderik geure hizkuntzan hitz egiteko. Baina, ez daukagu estatuaren erakundeen aurrean, ez da gure erakundeen aurrean ere. Zu deitzen baduzu gaur Osakidetzara, esango dizute, por favor, en castellano, esango dizute. Oda, Frankok esaten zizun, habla usted en cristiano, eta gainera izuna edo preso. Por favor, hable en esto. Hau da, guk ez daukagu eskubiderik. Bigarren mailako zera daukagu. Nik uste dut errebindikatu behar dugula geure eskubide, hizkuntza eskubide, uste dut funtsezko eskubidea dela.